eta dana bideratu deu. Jungo geana da, tomatek ikustea, zango zaino jungo gea, eta segituan gaude bueltan. Ontsi arte. Eguerdion, Joseba, ni Zuaitz naiz, hemen gaude Zangotzako pastoizako zonalden, eta gaur nire proiektua eta bereziki Zangotzako tomateek erakutsiko dizkizut. Nire proiektua sustrai barazkiak izena daka, eta 2017 urten hasi nintzen Gipuzkoan, eta hasieran iten nituen oso modan jarri zian garai horretako kontsumo taldek. Barazki zazkikin. Eta pixkanaka aurrera jo nintzen, eta 2018 hasi nintzen Tolosako azokan postu bat montatzen. Eta ondo juntzan, urtek pasa, eta aurreko urten deziditu nun etxea etortzea, Naparroa bueltatzea, eta hemen Zangotzan terrenito bat erosi nun, eta oain hasi naiz berdina egiten, baina Zangotzatik. Eta jarraitzen dut larun batetan Tolosara juten, eta oain Tolosan saltzen ditut Naparroko produktuk. Ezberdintasun asko daude Gipuzkoa eta Naparroko zonalde honekin. Hemengo eguraldia asko sekoago da, eta lurran asko notatzen da. Hemengo lurra oso sueltoa da, makina pasatakon are bezala gehatzen da, gauza ezberdinak ditu batak eta bestek. Hemen asko ureztatu behar da, Gipuzkoan gutxi ureztatzen da, ze ezetasuna ambienten dago, baina hemen egun osoa pasabar dezu mangerakin edo arabairren modun ureztat. Oaintxe, ni nago lehenengo urten hemen Zangotzan, orduan esperimentuk iten ditut. Juten naiz probatzen, nola di joan hobeto, nola di joan okerrago, eta urrengo urteako zerbait finkoin, eta... Hemengo azekian, ura etortzen da Irati errekatik, Foz de Lumbier pasata, urrengo herria da Liedena, eta hor egiten dana da errekako ura desbideratu. Kanalizatu egiten dute, onaino urak hartzeko. Hauek dira Zangotzako tomatek. Hau, da variedade bat bastante zaharra. Azik, 1 urte baino gehiago ditu, eta dakan berezitasuna da ez dakala inongo resistentziarik. Gaur egungo tomatek daude preparatuta gaixotasunei aurre egiteko. Eta tomate hau ez daka inongo resistentziarik, da tomate bat, lehengo tomatek bezala. Oraindik laranja ikusten dugu, baina gorritzen danen hauek iten diana da lehenago bigundu. Hau gorria dagonen da tomate bat biguna. Oso karnosoa eta sabore potenteakin. Nola resistentzia ez dakan, da tomate bat behar duna beroa, eta klima seko bat. Tomate hau Gipuzkoan adibidez esan ondo ateako. Ikusten dezuen bezala, tomate hauek hasi nintzen tutoratzen, eta hemengo gizon batek esan zidan, ez hartu lan hoi, porque tomate hau dago prestatuta lehen tomatea hemen iten zan modu niteko. Eta dela lurren utzi. Hemen dakaten etxai handiena adibidez dia arrak. Gusano egiten da, zulotxok egiten ditu eta barrua sartzen da. Hori ekiditeko badute produkto fitosanitariok. Ni egia esan da ez dut erabiltzen. Ni asko jokatzen de tierra de diatomeasekin, diala mikroalga fosilizatu batzuk, kanteratan lortzen dianak guztiz naturala, eta horrekin niten dut pixkat aurre. Baina bestela, gusano batek hartzen baldin badu, hartu dut, eta listo. Ni sobre todo egiten dut salmenta zuzena. Tolosako azokan larun batero egoten naiz. Eta gero, pandemia eta gero, hasi nintzen egiten repartos a domicilio. Orduan etxe juten naiz nire barazkik banatzen. Nire tomatek aurten kriston arrakasta izan dute. Hemengo klima dela eta, klima sekoa dela eta, tomatek zaporek gehiago hartzen dute. Zaporek gehiago dakate. Gaurko lan eguna bukatu dugu,
zangotzako tomatek bilduta ditugu ja gehatzen da bakarrik tomatek ondo dastatzea, eta ikusiko gea, Tolosako azokako sustrai barazkiaken barazki postun edo bestela sare sozialetan. Hemendik, agur bat, aio! Haupa zuaitz eta haupa zangozako tomatiak. Ai, ama, azenengo txampare aprobetxatu inbiar da tomatiana, Egia zan, udako sasoia ni jartzen naiz, baino more tomatiagaten. Bueno, oiek onak egongo dia, baino, Zuma errak eta Zaustarrako kostako kresala esategu berexia, ala bai, ezta? Bai. Igual egun ematen ekarri eta hemen, kata bat inbiarko dugu. Bezarka da handi bat eta jarraitu horrela, goxatzen da gudanoi olako elikaiak iten. Eskerrik asko. Gurian jarraitzeko. Hemen